Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Una primer saque de esquina. Víctor Muñoz, ¿qué tal? Muy buenas. Hola, buenas noches. Ha empezado el partido con ritmo y con oportunidades para el conjunto navarro. Es el típico comienzo de Osasuna. Al segundo palo. ¡Gol! De Osasuna. Primer minuto de partido. Oyer. En la jugada de estrategia con el brazalete de capitán. Oyer Sanjurjo libre de marca, completamente desmarcado el remate. Itxulapikoa ustu zutenek baitu medioetan Larri dabiltzan nahi behar duten esanez horra errudunak esan zenbat garezurka bizan den ikontinentaren artean zerbaitek ez da egin gabe ez algara korratzen gare batean gure herria etorkina izan zen Oyer Sanjurjo, zer moduz? Oso ondo. Osasunako jokalaria, gaur egun kapitaina, ezta? Bai, Nola aurkezten duzu zure burua? Bueno, zuk esan duzunaz gain, tipo lasaia, familiakoa, baitut bi haur txiki eta orain tokatzen zaidana da aurrekin denbora asko pasatzea, hezitzea eta gero ere laguna gustatzen zait ere lagunekin daukadan harreman hori mantentzea, ez? Ni Lizarrakoa naiz, Iruñan bizi naiz orain eta saiatzen naiz beti ere tartetxoren bat daukadanean lagunekin egotea, zen gustoko dut ere beraiekin garagardo pare bat hartzea. Nungoa zara? Bueno, esango nuke Nafarra, ez? Lizarrakoa argi dago, baina Iruñakoa ere hainbatean. Egia da nire familian nahiko koktel berezia daukagula, ze nire aita lesakarra da, nire ama Segoviako herri batekoa, ni Lizarran jaioa, orain Iruñan bizitzen, Nafarra esango genuke. Eta nungo egiten duzu zure burua? Lizarrakoa, bai, argi dago. Harritzekoa bada ere, zure aurretako lehen oroitzapena. Eta egia da, nik lehenengo oroitzapena dut nire abuelaren etxean, nire amaren ama, Segoviarra, Iruñan bizi zen, baina han etxean geundela, ni ez dakit 3-4 urtekin edo, zintzilik labetik eta labea gainera jauzi zitzaidan eta, kriston movida izan zen. Eta, beti esaten dira amak, txikitatik oso mugitua nintzela aldorretatik, fiera hutsa. Beraz, bihurria edo txintxoa? Ez dakit aur bat, azkenean bi gauzak. Bihurria behar nuenean izan, bihurria ere mugitua, gauza berriak esploratzen, baina gero ere, formala ere. Tokian eta segun ze tokitan egon bar baldin badintzen lasaiago ere, banekien ere lasaiago egoten. Eta zertan jolasten zinen? Txikitan kalean, patioan, lagunekin? Bai, txikitan beti patioan, Lizarra ikastolako patioan, gora eta bera, orduak eta orduak, lagunekin, ez dakit, bakizu txikitan ere imaginazio handiago dagoela eta biltzen ginen Power Rangers eta holakoekin ere horatzen nahi Son Goku eta horiek izan ziren haurtzaroko marrazki bizidunak. Eskola garaiak nola horitzen dituzu? Koloretan, txuri-beltzetan? Ez, koloretan, bai. Gainera, pasada bat zen, Lizarra ikastola dago toki oso polit batean, Janos Parken ondoan dago, eta askotan ere, klasea genuela, edo soinezik eta egitera joaten ginen hor Janos Parkera, ibai ondoan, zona berdea, zuhaitzez betea,
Ikastolako oroitzapenak oso politak. Ikasle fina zinen? Bai, nahiko ongi eman zait historia. Gainera gero ere, anekdota bezala, nire aita, nire tutorea izan zen lehen hezkuntzako 5. eta 6. mailan. Eta, klaro, hor txintxo botatu behar nintzen, zen ez dela, aita hor neukan. Eta berezia da ere, hori, ere klasekideekin eta zure aita izatea irakaslea ez da erresa, baina nahiko ongi eraman nuen historia. Handitzearekin zer izan nahi zenuen? Ez dut ere asko pentsatu izan nire etorkizunean eta egia da, ja 16 urtekin edo ja hasi bazela pixkat perfilatzen edo ze gusto dituzun eta beti izan dituala dudak, ez? Egia da, arraroa iruditzen bazaizu ere, ni meteorologia izan duela afizio bezala oso gustoko dut, baina Nafarroa da komunitate bat, meteorologia fenomeno desberdinak izaten direnak eta lurralde oso aberatsa alde horretatik eta harreta ditu dit beti, nahiko frikia egal edo ez, baina polita eta gero magisteritza ikasketak egitea aukeratu nuen, baina bereziki ere Osasunara etorri nintzelako jokatzera juvenietan eta justo aukeratu behar izan nuen, Iruñan bertan unibertsitatean zeuden aukeretatik gehien gustatzen edo gustokoena eta hori hartu nuen. Amak magisteritza ikasketa egin zituen, aita irakaslea. Horrek ere uste duzu eragina izan zuela zure aukeran, ikasketak aukeratzeko garaian? Bai, gainera nire gurasoek animatu ninduten aukera hori hartzera. Nik esaten nuen, magisteritza baina soin heziketakoa eta hemen ez zegoen, egin beharra zegoen ez dakit Logroñon edo Gasteizen oroitzen naiz eta nire aitak animatu ninduen lehen hezkuntzako magisteritza ikastera, zen esaten zidan, azkenean soin heziketa pentsatu egon bazela zure bizitza osoa hor patioan, kirolak lantzen eta azkenean politagoa da edo entretenituagoa da gelan materia desberdinak ematea eta egia esan hobe horrela. Beraz, bokazioz edo hala beharrez? Nik uste bi gauza, nik uste ongi moldatuko nintzakela, zen hendikan magisteritza ikasketak egin ditut, baina ez dut horretan lanik egin, argi dago. Baina ongi moldatuko nintzake, eta hala beharrezin batean ere, esan dizuan bezala aukeratu behar izan nuen, Iruñan aukeran zegoen aukera sorta horretatik gehien gustokoena nuena eta hori hartu nuen. Eta gazte garaietan, errebeldea izan zinen? Bai, izan dituen urte batzukola zen, zakit nire izaeragatik edo, nahiko juergazalea edo mugitua eta gero ere juntatu ginela nire Lilzarrako kuadria ikasten ginenean nire amak esaten duen bezala una bomba de relojeria. Potentea ginen eta gazteak eta ongi pasatzen genuen. Eta etxetik kanpo ze adinarekin jarri zinen bizitzen? 17 urtekin, ja Osasunak deitu ninduela. Izarran egin nuen batxilergoko lehenengo maila Izarrako juvenietan eta hortik hurrengo urtean ja batxilergoko 2. maila eta Osasunako orezko mailan hemen Iruñan. Nomada izan zara beti edo gustatu izan zaizu leku batean bizitzea? Orain adinarekin ikuste dut nahiko tradizionala, esan nahi dute nahiko etxezalea hori da. Hemen ez dakit, nire ingurua, babesa eta dominatzen dudan inguruan gustora nago. Baina barkatu moztea, baina egia da ere, etxetik atera naizen bakoitzean, batez ere Bigora joan nintzeneko urte hori, izan zela kriston aziertu handia. Niretzat bai pertsonalki eta bai profesionalki oso aberatsa izan zen, autoestima ere areagotu zen, indartu zen eta oso esperientzia aberatsa. Lana eta bizitza nola uztartzen dituzu? Hobiren bat alduzu? Ez, ni nahiko normala naiz, gustatzen zaidana da, zorionez, daukagun futbolaria garen enean, daukagun lanarekin,
albidetzen dit pasatzera denbora bastante aurrekin, hori oso importantea dena, denbora pasatzea eta kalitatezkoa eta heziketarako esan nahi dut. Baina gero ere, posible dudanean, gustoko dut lagunekin kaina batzuk hartzera joan, ambiente pixkat erlasatuago batean eta lasaiago batean, far batzuk eta hitz egin eta komentatu gauzak eta hori da nik uste dut. Ez dutola bereziki zinea eta ez dutola bereziki gustoko, hori da, orokorrean. Bizi lanerako edo lan egin bizitzeko? Ostras, galdera ona eta sakona. Bizi lanerako edo lan egin bizitzeko. A ber, ez dute hipokrita izan nahi, baina nik uste dut badira momentuak eta momentuak, ez? Orokorrean bizi naiz, lan egiten dut bizitzeko, baina ez da dena lana. Esan nahi dut bizi behar da ere eta lanera joan bazara ere bizi grin horrekin, ez? Disfrutatzera. Egin duzun edo egiten duzun lana gustoko duzu? Bai, oso gustoko dut. Egia da, ni txikitan edo gaztetan ere ez nuela grin hori, nik futbolari izan nahi dut, kosta la kosta, eta joan naiz bidea egiten eta ongi egiten nuenez eta, joan naiz ere pixkat aprobetxatuz koiuntura eta egoera. Baina, gustoko dut, argi dago. Baina egia da ere urteekin eta futbol mundua hau pixkat sakonago ezagututa kontuatzen zaela, edozein lan munduk duela bere historia eta ez dela dena telebistan erakusten diguten bezalakoa, ez dena idilikoa eta badirela historia serioak ere eta gauza batzuk ez direna hain gustokoak ere. Ofizio edo afizio? Erdi banan ikusten, 50-50. Pixkat denetarik. Bai, hori da. Adina aitzinera joan ahala, uste duzu bizitzarekiko ikuspuntua ere aldatzen dela, Oier? Bai, dudari gabe. Dudari gabe, ni oroitzen naiz 17 urtekin hona etorri nintzeneko garai horietan, ez nekela ere nondik ematen zian naizeak, ez? Esaten den bezala pixkat, gero, heldutasun puntu hori hartuta, ni ere naiz pixka bat, pertsona bat, gustatzen zaiona edo preokupatzen dena jakiten ze munduan bizi den, nola funtzionatzen duen bizi den munduak, eta alde horretatik, ikusten dituzu injustizia batzuk, eta orduan, hasten zara ikusten, pelikula, edo zu buruan zenuen pelikula ez dela guztiz horrelakoa, eta, baina onartu behar da ere, zen bestela, deprimituko ginak ere, ez, eta onartu behar da, baina saiatu aldatzen bakoitza bere posibilitateekin. Oier, gogora ekarri ditzagun zure hasierak futbolean nolakoak izan ziren? Nire hasierak futbolean, nire lehenengo goritzapenak dira Lizarra ikastolako patioan, lagunekin, ja 4-5 urtekin edo nik gogoan dut nola goten ginen jolasten eta zapatiak gastatzen eta orduak eta orduak. Eta gero, hori Lizarra ikastolako futbol taldean, nahiko berandu hasi nuen futbola, zen orain badakizu normalena dena, 5-6 urtekin ja futbol aretoan, gero ja benjamietan hasten da jendea ja aurrak hasten dira, baina nire garaian 10 urte nituen arte ez nintzen hasi, nahiko berandu. Eta orduztik ja gero tajonarrera, egin zenuen salto. Nola bizi izan zenuen momentu hori? Garrantzitsua izan zela, esan dezakegu? Bai, oso, azkenean, pentsa, Osasunan jabetzen dut gaur egun eta ordutik eman ditut urte guztiak, ez? Bai, egia da, esan dudan bezala, urte oso polita izan zela, nahiko maila txukuna eman genuen eta ja abendu aldera edo, azaro aldera, Osasunako begiraleak nigan fijatu ziren eta akordio batera iritsi ginen, hurrengo urtea Osasunako jokalaria izateko, ez? Orozko mailan Osasunan. Eta oso importantea zen, niretzako ja pausu garrantzitsu bat zen,
Horrek suposatzen zuen Iruñara bizitzera etortzera, Larrabideko residentziara, lagun berriak, eskola berria ere, San Fermin ikastolara etorri nintzen, urte berezia eta aldaketa asko izan zen urtea. Aldaketa potentea izan zen azken finean eta ikasketak eta futbola momentu horietan nola kombinatu zituen edo, ez? Ba, oso zaila. Gogoratzen dut, nahiko urte gogorra izan zela alde horretatik, ze pentsa batxilergoko bigarren mailan hori ikasturte exigente bat da, ez? Gero badago selektibitatea eta bueno, fuerte eman behar zitzaion ikasketei eta gainera Osasunan ja maila horretan hasi ginen entrenatzen 4 arratsalde astean, gehi partidoa. Orduan ez dakit nola, baina denbora ateratzen nuen bi gauzak aurrera ateratzeko eta atera nuen ere selektibitatea eta aurrera atera zen historia bai. Eta gero ja duela 10 urte, 2008 urte horretan, ez, lehenengo mailan jolastu zenuela, nola loratzen zaizkizu sentimendu horiek? Ba, oso pozgarria, ez? Ni egia esan ez nuen espero, nire buruan ez zegoen egunerokotasun horretan Osasunako lehenengo mailako futbolaria izango nintzenik, ez? Esaten nuen, noa bidea egiten poliki-poliki, juvenietan, gero promesa zen ere eta eman zidaten aukera eta destakatu igual ez nuen destakatzen, baina beti nota maila ona ematen nuen, destakatu gabe, baina beti 6-7 nota batekin eta azkenean iritsi zen entrenatzaile bat juvenietan izan nuen eta gero promesa zen Kuko Ziganda izan zena, eman zidan aukera gero lehenengo mailarako salto hori egiteko eta oso eskertua. Zergatik uste duzu profesional mailara ailegatu zinela edo? Zeintzuk dira zure gabeziak eta zure alde onak baita ere? Nik uste dut lehenengo mailara iristeko arrazoi nagusiena izan da nire burua, esan nahi dut, esplikatuko dut. Beti izan naiz nahiko konprometitua eta egiten dudana saiatzen naiz beti ahalik eta ondoen egiten, eta daukat barne kompetentzia hori. Eta gero ere, batez ere, niri lehenengo mailara iristea eman didana izan da nire burua kontzentrazio aldetik oso kontzentratua ibiltzen naizelako eta futbolean maila batetik aurrera buruak 180ko nik uste dute importantzia daukala, teknikoki eta fisikoki eta nahiko paretsu gabiltzaenak, naiz eta nire kasuan igual teknikoki ez naizen beste munduko gauza, baina beste horrekin konpensatzen dut. Noizbait irakurri izan dut, esaten dutela, ez zarela agian, aipatu duzun bezala, destakatu izan duen olako futbolari bat, baina beharrezkoa dena talde batean izatea. Bai, batez ere esaten diate, zen entrenatzaile mordoa izan dut ja dagoeneko eta nahiko jolastu dut, guztiekin, eta esaten diate nire kualitate importantena dela polivalente hori, toki askotan jokatu dezakedala eta azkenean hori entrenatzaile batentzat oso baliozkoa da zen momentu partidoa batean zehar dira egoera asko eta izatea taldean eta zelai barruan jokalari bat jokatu dezakena edozein tokitan oso baliozkoa ikusten dut entrenatzaileek eta niretzat nik esan behar dut ja urteen poderioz izan dela nik daukadan ezaugarri bat eta azkenean etekina eman didana. Osasunan ere, momentu politak, baina ez hain politak ere bizi izan dituzu. Nola bizi izan zenuen momentu hori igotzera lehenengo mailara eta aldi batean ere bigarren mailara jaistearena? Nik ikusten dut hori kriston harrotasunez, gainera poza ematen dit azkenean edozeinen trajektorian, ibilbide batean, ez da dena polita eta notizia onak eta orduan pozik nago bizi izanagatik alde positiboa, alde zain positiboa, zen gero izan ditut lesioak, ez dakit, bizi izan dut futbola daukan gauza guztiak, eta horrek azkenean aberasten du bakoitza. Lesioak aipatu dituzu? Ze lesio izan dituzu? Nahiko gogorra, gainera justo lehenengo mailara salto egin nuela ezker belauneko lotailu gurutzatua utzi nuen eta errekuperazioa nahiko ongi egin nuen, 6-7 hilabetetan berriro nengoen martxan, baina hor ja oztopo bat izan zen, naiz eta buelta eman nion berehala, baina
Gero ere aurrerago eskuineko hankako belauneko barneko lotailua ere hautsi nuen, ez eta horrek 2 hilabete edo 3ko rekuperazioa behar zuen bakarrik, eta gero beste belauneko lotailua ere hautsi nuen, osea... Momentu gogorrak pasa dituzu. Momentu oso gogorrak, bai, nago kompleto alde horretatik. Eta espero dut ja, hemendik bukatzen dudan arte, pues, kupo hori ja beteta izatea. Familia eta lagunen berotasuna jaso izan zenuen baita ere? Bai, momentu horietan ni oso eskertuan nago familiakin eta bueno, zaletuekin ere eta inguruko jendearekin. Zen kriston, pues hori, berotasuna eskaini zidaten, ez? Momentu gogorretan ondoan behar duzu jende hori eta ni oso eskertuan nago beraiekin eta nire emazteaz aparte, noski, nire gurasoekin gordetzen dut beti hori, postasun ikaragarri bat, kilometro pila gendute, nire atzetik, nire partidak ikusten, gora bera eta preokupatuta esan nahi dut, arreta jartzen, ez, nola ni joan ni eta burutik zen moduz nengoen eta aldortatik babes ikaragarria nire gurasona. Zure bilbidean zehar, ze momentu berezi azpimarratuko zenuke Osasunako jokalari bezala? Bai, bueno, badira bastante, ez, aurrera atzerago egin dugun repasoaz gain, esan nahi dut lesioak eta igoera eta jaitxeraz gain, nik azpimarratuko nuke batez ere bigarren B mailara jaisteko saiastu genuen egun hori, ez, Sabadellen azken minutuan lortu genuen berdinketarekin, Javi Flañoren gol horrekin, zen jokoan zegoen kluba beraren bizitza edo, ez, esan nahi dute superbibentzia. Jaitsi izan bagina, pues igual Osasuna gaur egun ezagutzen dugun bezala ez genuen ezagutuko eta kontzienteak ginen kriston momentu latzak zirela eta azkenean salbatu genuen eta oso estres ikaragarria zen jokoan zegoen, pues 80 urteko historia eta ni kapitain bezala eta bueno, parte hartzaile bezala neukan kriston karga handia alde horretatik. Burutik pasa zaizu Osasunatik kanpo beste talderen batean jokatzea? Bueno, noizbait bai, ez? Batez ere gauzak gaizki zauden garai haietan iritsi zitzaizkidan ere beste eskaintza batzuk eta baloratzen duzu, ez? Azkenean hori ere arro sentitzeko modu bat da ere, beste tokitatik baloratzea zure lana eta baina azkenean balantzan jarrita nik beti importantzia eman diot, garrantzia eman diot etxean bezala ez daudela inon, ez? Izan nuen ere urte bateko ateraldi hori, Bigoko Zeltara joan nintzen eta kriston esperientzia polita izan zen, bai pertsonalki eta bai profesionalki. Baina beti baloratu dut etxean ibiltzearena eta hemen irudi bat izatearena eta azkenean hemengoa naiz eta hemen sentitzen dut gehien. Uste duzu beste talde batean jokatu izan bazenu zure bizitza desberdina izango zela? Bai, erabat. Desberdina erabat, bai, zeren nik hemen jorratu dudan irudia eta lanan bitartez, esan nahi dut. Baina jorratu dudan pertsona hemen bertakoa da, hemengo baloreekin, gainera esaten dute, ez, zaletuek eta inguruko jendeak esaten dit, oso ongi errepresentatzen dudala Osasunak transmititu ohi dituen edo ohi izan dituen balore horiek, ez? Kompetentzia, sakrifizioa, sakrifizioare hori pizkat gogorra da, edo dena emate hori, ez? Bertako jokalari bat bezala ikusten naute eta kanpoan jokatu izan banu, seguramente desberdina izango zen eta gainera oso berezia da nire kasua, talde batean hainbeste urte ematea gaur egungo futbolan oso zaila da, oso kasu gutxi daude alde horretatik. Xabi Prieto da horietako adibide bat, ez, orain gutxi adierazi duena utziko duena futbola. Eta hori ere arrogoteko gauza bat da. Gustatuko litzaizuke zu baita ere zure futboleko ibilbidea hemen Iruñan bukatzea? Nik uste dut, iritsi naizen momentura iritsita, nik uste baietz. Pozik nago nire inguruarekin, bizi naizen tokian, eroso.
Eta pues ja, perspektiba honekin eta esperientzia honekin batez ere Osasunan, bueno, gustatuko litzaidake, bai, hemen 32 urte bete berri ditut, bagoaz ere aurrera, futbolari entzat ere pues, adin bat da, eta ikusiko dugunez bukatzen dudan, baina ongi legoke bai. Egindako ibilbidearen barruko balorazio bat eskatuko dizut, Oier. Ze sentimendu eta sentsazio loratzen zaizkizu? Bueno, pues baitut sentsazio kontrajarriak, ez? Nik gogoratu, aipatu nahiko nuke, batez ere lehenengo mailan edo lehenengo taldean hasi nintzenetik, ez dela bat ere erraza izan, ze nik ere ez neukan nire buruangan konfiantza puntu oso hori, lehenengo mailan aritzea eta kriston jokalari trebeak zeuden eta kriston izen handiko jendea eta esaten duen, ni gai izango naiz, kapaza izango naiz, eta gero demostratu dut, lehenengo mailan eta bai bigarren mailan jokatzeko ezaugarriak eta kualitateak baditu dela eta gainera ongi, maila ona erakutsiaz, taldea lehenengo mailara igoaz behin, bai Bigon ere egon nintzela, Bigoko taldea ere igo genuen, jaitsi ere, baina, bueno, nik uste dut, harro nagola, lehen esan dizuan bezala, momentu eta esperientzia desberdinak bizi izan ditut, futbolak gauza asko erakutsi dizkit batez ere konbibentzian eta talde lanean ere kriston polita delako futbola eta kirola, alde horretatik, eta kapitain bezala ere oso paper polita da nola mugitu bazaren 25 pertsonako talde batean, nola jokatu behar duzun, nola ze hitz erabili behar duzun momentu bakoitzean, eta hori oso paper polita da ere. Beraz positiboa oso. Bai. Gainera, pertsona bakoitzan ikuste dut positiboa eta baikorra izan behar dela egiten duenarekin, eta eroso egon behar da egiten duenarekin, bestela ez du funtzionatzen. Zure ibilbidea errepikatu beharko bazenu, berdin mantenduko zenuke edo zerbait aldatuko zenuke horretan? Esan behar nizun, azkenean igual lesioak jasatea ere, baina eske horrek ere bakoitzaren pertsona edo nortasuna jorratzen du, eta ez dut zertan aldatuko, azkenean dena prozesu bat da, eta denatik ikasten da, denatik heltzen da, pertsona, eta esan duan bezala. Esperientzia horiek igual egin dute barneko amorru hori eta hobetu nahi hori ateratzea, eta horregatik nagoen tokian. Orainera ere bueltatzen baldin bagara, ze momentutan aurkitzen zara lanean, sentimentalki, zure bizitzan? Momentu heldu batean, askotan hitz egin izan dute futbola utzi duen beste jokalari batzuekin eta jokalari horiekin, eta esaten dute pena dela, azkenean askotan gertatzen da futbola uzten duzula behin futbola ulertzen hasten zaren momentuan, Bai, ez dakit, futbolariak ezaeten ontzat igual zaila da ulertzen, baina hartzen duzula heltze puntu bat, behin futbolaren amaieran zaudela, esaten duzuna, ulertzen dut, ez dut hainbeste korrika, esan nahi dut, korrika egiten dut beste modu batera, ulertzen dut futbola nola den, beste gauzak dituen, eta fisikoak ez dizu laguntzen, baina hori, 32 urtekin, etxean, sentimentalki ere, aurten ere urte berezia izan da, horregatik zaletuak, kritikak egon dira ere, normala zen ez dugu ere asko transmititu aurten, baina badakit ere jende asko babesten nagoela edo nirekin pozik dagoela, eta horregatik sentimentalki ere pozik. Eta etorkizunera begira, zer bururatzen zaizu? Nola ikusten duzu zure etorkizuna, epe labur eta luze batean ere? Galdera ona da, ez dakit oraindik zenbat urte emango dudan, futbola utzi arte. Espero dut ahalik eta gehienak izatea edo hori gorputzak uzten didana. Eta egia da, azken denboraldi honetan ibili izan ez zela nire buruarekin hausnarketa batzuk egiten, zer egingo dudan, zer ez dudan egingo, eta ikasketak egin nituen, magisteritza ikasketak. Hor ere, konpaginatu behar izan nuen ere promesa zen nengoela eta zaila egin zitzaidan, naiz eta aurrera atera nuen ere. Eta pozik nago horrekin, ze horrek ere ateak irikitzen dizkit, behin futbola uzten dudala, ez dakit futbolarekin
lotutako zeo zertan jarraituko duan edo magisteritzan irakasle bezala ez zitzaidak inportako. Razakeria zuritzen Razakeria zuritzen Razakeria zuritzen Rafa, Sanjurjo, Oierren aita zer moduz? Ongi, baita zuek ere ez da, ongi, Lizarran. Konta iguzu hori, Lizarran gaude, baino nun? Bueno, Lizarrako ikastolan gaude, eta Lizarran ikastolak guretzat daukan garrantzia ikusita, iruditu zait ederki eta gustukoa hemen egitea elkarrizketa hau. Zergatik zuen bizitzan da garrantzitsua? Egia esan, guen dela 39 urte, 40 nagoia hemen Lizarran, etorri nintzen hona eta gero emaztea ere etorri zen administraritza lanean aritzea, eta gero ja familia hemen egin genuen. Hemen hasi ziren gure seme-alabak, eta bertakoak dira beraiek, eta guretzat, gure bizitzan importantzia, garrantzia handiko gauza bat da. Esan daiteke hemen Oierrek gol asko sartu izan dituela? Bai, golak, hemen futbitoan edo areto futbolean aritzen ziren txikitan, gero ere badugu hemen ondoan aldemenean pilotaleku polit bat, hemen ikastola barruan, pilotan ere aritzen zen, eta gero garrantzitsuena futbola baino gehiago da hemen orduan gainera bete-betean jokatzen zela eskolarteko kirolean, egiten zen ere saskibaloian, eskubaloian, atletismoan, xakean ere, eta zer esanik ez ere areto futbolean, bai. Eta hor beti, koordinazio honekoa zen, eta noski adin horretan, baldin baduzu habilitatea edo gaitasuna kirol batean ibiltzeko, beste batzuetan ere ongi aritzen zara, eta bera ongi samar modatzen zen guztietan, bai. Beraz, txiki-txikitatik kirolaria, baina pertsonalki baitaren nolakoa zen txikitan Oier? Pertsonalki esango dugu mutiko mugitua, baina ez mugitua bihurri jatorra esango genuke. Atentzioa deitu berri izaten baldin bazitzaion, kasu egiten zuen horietakoa, gehienetan, salbuespenen bat edo beste egon daiteke, eta hori da, mutiko bizia, eta oso laguna bere lagunena, eta oso ondo moldatu dena beti bere lagunekin. Eta zertan jolasten zen? Zertan jolasten zen... Kalean, apuntin... Badakizu oso tipikoa da ere, harrapaketan ibiltzea, adin horretan, eta gero berdin zen ikastolan egon edo herriko edozin plazatan, hor beti baloi bat tartean, beti hori bai. Gero ere pilota batekin elkartzen ziren, bere lagun batzuk pelotariak ere izan dira, txikitan, eskolarteko kirolan Nafarroko txapelketetan, eta hor bazuten ere bere adinekokin eta urte bat eta bi gehiago zituztenekin ere bikote politak egiten zituzten. Eta eskatuko dizut, Rafa, anekdotaren bat izan beharko duzu Oierrena? Anekdotak egon daitezke batzuk, baina nik esango nuke hola ipagarria bezala, beti etxean aipatu duguna, traste bat zen, trasto bat, ez dakit nola esan, eta mugitu bat zenez, 10 urte bete artean, esango dugu lepotik gora, zituela ja markatuak 14 uren bat puntu. Josiak noski, ongi esaten, ez itxasteko horietakoak, baina jostekoak baizik. Orduan arriskua ez zuen garbi ikusten, eta beti borrokan edo jolasean, beti holako kolpetxoak ere hartzen zituen. Futbolean gero profesionaletan baten bat ere hartu izan du, egia esan. Hori gero ere galdetuko dizut, baina ikasketen aldetik ere, jakin nahiko nuke, ea, badakigu, berak kontatu digulako, magisteritza ikasi zuela, eta galdetu nahi dizut, aita eta ama, magisteritzako bide hartu zuten ez, zuek bide hori hartu zenuten ez, bera bokazioz hartu zuen edo suertatu zelako egoera hori? Alde batetik etxean bizitako giroa izango zuen bere indarra, baina erdizka esango nuke nik ere, ez? Bokazioa puntu bateraino, baina, egia da ere, alabeharrean ere hartu behar izan zuela erabaki bat futbolarekin batera zeo zer egiteko, ez? Ze berak bere afiziorik handiena edo bokaziorik handiena izan da beti meteorologia mundua. Eta orduan bide hori zaletasun bezala gelditu zaio. Bestela,
segurazki mundu hortatik joko zuen. Eta hori gazte garaietan ikasketei dagokionez, baina gero ja futbolera pasatzen baldin bagara, bere gazte garaietan, profesionaletara emandako pausu horretan, ze aholku eman zenion, aita bezala? Bueno, lehenengo aholkua, garbi eta argi esan beharra da, ja 12 urte zituela, infantil mailan hasi bertzuenean, Osasuna ja interesatua zegoela hemendik Iruñera eramaten. Baina guk ikusi genuen, bera oso ados egon zen gainera gurekin, abudo egizela Iruñera joateko edo ja bere lagunengandik eta pixka bat bereiztea, ikasketa mailan eta bai, aipatu ziguten, bazakitela ere ikasketa munduan ongi zebilela eta kalifikapen onak ateratzen zituela ere, baina hala ere bere amak esaten zuen bezala, oraindikan bularretik hartu beharra zuela bere amarengandik, ez? Ulertuta zer esan nahi duen horrek, ez? Orduan, bai, hemen jarritu zuen jokatzen eta hemen ere pausu onak eman zituen, Lizarran bertan ikastolatik beste Estella taldera eta gero ja Izarra taldera juveniletan, eta ja 17 urtekin tokatu zen joan behar izatea. Ez zegoen gauza seguru bat, baina hala tokatu zen, berriz ere interesa egon zela. Oier mediatikoa izan denetik, ez, telebistan agertzen denetik eta ezaguna denetik ere, uste alduzu bere izaera aldatu egin dela? Bueno, ez, bere izaera beti berdina izan da, bera oso irekia izan da, lagunekin eta beti eta jende ezagunekin, beti oso simpatikoa, oso eskertua ere gauzak egin zaizkionean ere, eta mediatikoki gauzak aldatzen dira pixka bat beste esfera batean kokatzen zarelako, eta orduan gogoratzen dut, igual irratian eta telebistan hasi zenean pixka bat nabarmentzen edo elkarrizketak egiten, ez dakit kontuan hartu behar dituzu igual gauza gehiago, zer esaten duzu, nola, eta, mio berez, nik uste pertsona berbera jarraitu dela izaten izaera aldetik. Eta afizioaren garrantzia ere aipatu nahi nizun, zuek guraso bezala, nola jasotzen dituzue Oierri ematen dizkioten edo egiten dizkioten kritikak, bai onak eta txarrak ere? Bai, kritika onak jasotzea oso erresa da eta eskargarria ere. Txar batzuk ere badira, dudarik gabe, niri asko gustatzen zait eta gainera oso gustokoa dut bezan da hemengo jendearekin ezagunekin, holako hizketalditxo batzuk ere egiten ditugu, eta horrari garela pixka bat hizketan batekin eta bestekin, nik esaten diet lasai aski hitz egiteko, beraien iritzia emateko, eta partidu horretan akatse nabarmenen bat edo izan baldin badu, libertade osoarekin, askatasun osoarekin hitz egiteko, eta nik gainera, ez dakit, jabetzen naizela horretaz ere, ez? Badakigu, gauza bat ez denean ongi egin, gu gora lehenbizikoak ere kritikatu dezakeguna, ez? Ez dakit, beste mundu bat da, baina maltzurkeria bat dagoenean, ez dakit, sare sozialak edo hor gu ez gara zaletuak horretan, baina beti ideiak edo iritziak iristen dira, ez? Eta orduan, nik balantza batean jarri beharko banu, nik uste dut aldeko kritikak direla, baina nabarmenki askoz ez ere gehiago, ez? Eta zure kasuan, Rafa, espreski, galdetu nahi dizut, Osasuna zalea izan zarela beti? Beti. Oso zalea? Beti. Eta zer da zuretzako, zer suposatzen du Oier izatea kapitaina gainera? Bai, niretzat izan za, hasiera batean ez sinisteko moduko zerbait. Gero bat batean, guk ez dugu pentsatu izan, bere ibilbidean, ez dugu pentsatu izan inoiz, Osasunara iritsiko da. Zaila da ere hemen Izarra taldera iristea, bertakoa izanik. Orduan, ikusten genuen, urtetik urtera edo kategoriaz kategoria pasatzean, izaten zutela, eta eramaten zuten, eta azkenean, sinistu behar izan genuen, eta suposatu, niretzat, postasun handia, txikitandika, nire lesakako lagunekin, Osasuna zaleak izan garelako beti. Nesta nire Reala zaleak badiren, eta Atletik zaleak ere bai. Baina, denok lagunak izanik, Rafa, nolakoa da Oier seme bezala? Oso maitagarria, bai. Da oso, gainera badugu harreman handia, zan nahi dut, Iruñan bizi denez, asko elkartzen gara, badugu gure humorea, ez dakit, badakigu ere elkarri pixka bat ziria sartu behar denean, eta bostokatzen den bezala da familian ere. Orduan, gero ere balantzan jarri izan da, noizbait ere izan ditu olako eskaintza batzuk, oferta batzuk joateko, ez dakit, momenturen batean Numantziak eraman nahi izan zuen. Beste momentu batean, Zelta Bigon,
Bigoko zeltan ere egon zen urte bat maileguan utzia, eta bueno, oso ondo pasa zuenan urte hura. Baina orain ja adin honekin esaten duen, nola noa ni orain, nire familia hemen Iruñan izanik, eta gainera, esan dudanean Numantzia taldea, ez da izan behar ekonomikoki ere asko zobe egon bertzuelako, eta etxetik nahiko hurbil ere, baina atzerritik ere egon da eskaintzaren bat noizbait, eta baloratu eginda eta hobe da etxean egotea, ez? Eta familia eta txikiak ere, eta hori da, bai. Eta azkeneko galdera bezala, galdetu nahiko nizuke badakit galdera zaila dela, baina definitu Oier hitz bakarrean. Arduratua, komprometitua, bai, bere egin beharrekoetan, naiz kirol munduan, naiz bere bizitza arruntean. Fallado ahí, Álvaro Rubio se la queda de las Cuevas, ya dentro del área, el recorte de las Cuevas, logra salir de ahí, tocando para Damià, Damià que levanta la cabeza, no se decide a pegarle, dejando para Lolo que mete el centro, cuidado el remate y gol. Gol de Osasuna, gol de Oier. Llega el 0-1 en el minuto 84, la puso Lolo desde la izquierda, la remató Oier, que había entrado en esta segunda parte, y le da la ventaja al conjunto de este hombre, al conjunto de Javi Gracia. Valladolid 0, Osasuna 1 en Zorrilla. Gizartearekin konprometituak izan gara? Bai, nik uste du zalantzarik gabe. Gainera, gaur egungo gizarte individualista honetan ariketa gehiago. Natura zaintzen dugu? Bai, nire kasuan bai. Bueno, nik posible duan enean, berziklapenak eta bilabesa eta ere hartu izaten dut askotan, eta bueno, badaukat kontzientzia hori. Bidaiatzea gustuko duzu? Bai, baina egia da etxetik kanpo egun batzuk pasatzen ditudanean ere etxera bueltatzeko gogori sartzen zarela. Baduzu leku sekreturen bat edo gustatuko litzaizukena bidaiatzera edo? Ba ez, zenbait tokitan egon naiz, baina agian falta zaidana pixkat alde hori ez dut ezagutzen eta egongo dira momentuak ezagutzekoa. Egun bateko ateralietan, mendia edo hondartza? Hondartza nahiago. Herria edo hiria? Bizkat, orain herria aspaldi utzi nula eta hirian bizi naiz eta hirian eroso nago. Hiria handia edo txikia? Ertaina. Bizitokiak eman dezake bizipoza? Bai, nik uste dut, nire kasuan baietz, oso gustora nago ni bizi naizen tokian, Iruña oso hiri erosoa eta polita da ere, ez? Bizia badauka eta bai. Lasai eta ongi egoteko leku sekretu bat? Lasai eta ongi egoteko, nire Lizarran daukadan etxea. Lasai eta ongi egoteko egoera bat? Bueno, familia artean, mai inguruan edo lagun artean ere. Irakurtzeko liburu bat? Ez naiz oso zalea irakurketan, baina irakurtzen dudana izaten da bereziki gizartearen inguruan jorratzen dituen gaiak. Filme bat? Mira, azken aldian ikusten ditudanak izaten dira Marvel pelikulak. Ez denak pentsatu behar asko, ikusten dituzunak efektu espezialak eta pentsatu behar ez direnak asko egia esan. Abesti bat? Esango nuke, hola bat lasaia esatekotan Euskal Herrian euskeraz, oso polita eta Lizarrako nafarroinezeko kanta ere, oso berezia eta polita iruditzen zait, eta gero pizka kaineroseagoa Berritxarraken azken diskako Zuri, adibidez. Kirol bat? Erreza daukat erantzuna, baina futbola ez esategatik eskupilota. Kirolari bat? Bira, lehen aipatu dudan Xabi Prieto bera. Sukaldari trebea zara? Trebea ez, baina moldatu behar izan naizenez iraganean zeo zer egiten dut. Ze paper du euskarak zure egunerokotasunean?
paper bizia, eta gainera ni oso kontzientziatua nabil arlo horretan, euskararekin, eta gainera Osasunako jokalaria, nafarra eta euskalduna nik uste dut ere eredu bat naizela alde horretatik eta hor badudala lan egiteko. Nola gustatuko litzaizuke izatea mundua, hemendik 50 urte barru? Ez dakit, jendeak batez ere, historia txarrak eta pentsamendu txarrak eta negatiboak alde batera uztea eta gailentzea pixkat elkarbizitza eta poza eta ongizate hori, ez? Harremanak lantzeko modua hirietan eta herrietan, gaur egun uste alduzu egokiak direla? Bueno, hau da tokatu zaiguna, gaur egun da dagoena eta horretara moldatzea eta ohitzea ere importantea da. Nik ez ditut guztiz konpartitzen, baina egia da ere ezin dituzula aztertu zeren egunerokotasunean daukagu eta horrelako gizartea tokatu zaigu bizitzea. Zoriontsu izateko errezeta bat? Esango nuke baikorra izatea, pentsamendu positiboek betetzea zure burua eta maitasuna eskaintzea, ez? Oier Sanjurjo, 3 hitzetan. Zailak egin didazun galdera. Maitalea, laguna eta euskalduna. Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du.